gozatzen dudaz. Par de lenea, izango litzatik epat, guraso garen ontzat, atzo bizitako esperientzia personal bat errepikatu ez da din, ez da, ba, horrezkilara zistrin batzutan par dela aldatzen, eta horrela ibili beharra, eta bestetik, ba, claro, asti gutxi daukagun ontzatona etortzeko eta asko jarraitzen dugu asoka etxetik, hau txenea jarraitzen dugu hau txenearen web horritik eta oso kalidade honez, eta falta dudan gauza bat, eta benetan oso modu serio bat falta dut, ba, hori, ba, palentinea egunea, ez da. Bertan, ba, hori, ba, streaming bidez edo teknikoki ondoen ikusten den bidez, ba, ba, bertako solasaldi pribatuak etxetik jarraitu alizateko. Ba, mugitu gabe eta kafetxuarekin eta jenteak ze txutxungutxu da biltzan eta ze kontratu datorren urterako eta bar, ba, etxetik enteratu alizateko. Bueno, ba, sai honetan saiatuko gara palentinea egiten. Oso ondo, oso ondo, eskerrik asko. Jakin nuen Castilla eta Leongo esatzen zaila Palentino nik ezekien. Gero hor dago ikurriña, eta hor uste daudela Gaztela eta Leongo provintzia. Eta hori da... Eta hori da kuadro ederra, ez? Hori da kuadro bat, ez dakit ez daiz inoiz fijatu. Gure azken proposamena... Bai? Antza esan didatzen ez duren gabiriak esan du Eko lukela streaminga nire proposamena da, orain jende baten dagoen kompetentzia aipatzearen saio berri hori de BH, ez? Kamarekin grabatzen dutela kamera fikoekin kamera kaferen antzen hori. Orduen, egotzen dut izanek da hortzartzea, soñu hori gabe, beti ere, nadula bakitza pentsa ezak, jendea, autorio karire, nire hainka, hori da nik gerideak elkarteari aurten eko dioan eskari bakarra. Palentinoan gertatzen da, Mendeleyeven tauloan gertatzen dena, ezta? Baudela Palentziak, ambivalentzia, Palentzia, Palentzia eta bueno, Palestina, Palentinoa konfusio itzela. Horain arte batez ere, horain nire uste eta azkenean urtetan galtzen ere dela Palentina ere bere indarra. Bai? Bai, beste gune batzuk garei batean erabaki importante guztiak artesian zortzitatik aurrean Valentin ere. Nire uste gero eta formalagoa gehala, zure txarrez. Hemen egiten dena da, ez dauden idazleak egurtu. Ez dauden idazleak agurtu? Ba, egurtu, egurtu. Ah! Eta musikari bat. Bai, hori da. Bueno, durango egizten dena Valentinan egon behar da, ez bali mazalde, egurra jasoko. Gezurra bai ere, Palentino dauka kurtsesko funtzio bat, dela janaria eta edaria. Eta badenok gara dakigun bezala, janaria eta edaria dagoenean, ba, beste gauzatxo bat sortzen dira. Nolakoak? Topo egin nahi dut, zenbea, dibide, hori da asko garatu garreko teknika bat, ez? Nola lortu, agurtu nahi ez duzunak zu ez ikustea. Eta oso abilia, eta gero beste batzu, ba, dugu lapa egiten, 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 eta
badaude goera oso amistosoak ere, bai. Korronteak, baina biziri bazal ere askotan landako nezinezkoa da korronteak zu ezbortzatzea. Aprovechako de kamara badagola eta mikro badagola esateko. Nik gutxien ez dut zitu dara. Hiru argitaletxe, zeinek bere buruari egozten dioten Valentino deskurritu izan. Bai, esan! Zuzar italetxeko kuadrillak, deskurritu zuen Valentino, izan hona dozen eta gaur egun edozen gehiara gene, zuzeko bagea, gehi satiritza da. Gaur egun, txalapartakoak etortzen dira, elkarrekoak etortzen dira, alberdaneakoak etortzen dira, ozen, bai, zuzakoa saludatzen. Haiek galdetzen bai ez du, haiek esan dute, ez guak zirinean horrean. Mundu guztiak aitortzen dio bere buruari, hasi izan. Nik ez da izan ez izan.